etxetik kanpo lo egitea eta naturan murgildu egotea atsegin baduzu, etxetik egun batzuetarako atera nahi baduzu arrazoizko presio baten truke, kirolekintzak burutu nahi badituzu, zure lagun edo zenideekin batera edota zure oporretan esperientzia desberdinak bizi nahi badituzu, zergatik ez zara Bizkaiko aterpetxe batera hurbiltzen? Bizkaian, aterpetxe sare bat duzu zure zerbitzura urte guztian. Lurralde historiko guztian zehar banaturik 26 aterpetxe aurkituko dituzu. Informazio guztia irubebikoitzgastebiz.com webgunean kontsultatzea besterik ez duzu. Hortaz, begiratu, informatu eta zure gustokoen aukeratu. Guztietan, pertsona oso jatorrak egiten dute lan, eta besoak zabalik egongo dira zure zain. Gainera, beharrezkoak dituzu zerbitzu guztiak izango dituzu eskura. Berdin dio gaztea, nagusia edo nerabaia zaren. Abentura bat bizi, etxetik kanpo lo egin, naturaz disfrutatu, kirolekintzak burutu eta Bizkaia sakonago ezagutu nahi baduzu, aprobetxatu zaitez aterpetxeek eskaintzen dizkizuten aukera guztietaz. Esperientziak, konpartitzea aberazgarria delako, deskubritu itzazu.